Eskerrik asko aurrena Ordiziako jakintza ikastolekoei, ogabakoak aukeratzeatikan irakurketarako. Eta nola ez, pozik ematen diot, hasiera nire liburu horri. Zuentzako. Hobeto zan da, pozik emango diok, hasiera ze nire sekur honek argi du izena, eta benetan argila da oso ondo irakurtzen du, eta orduan nahi nuke behar. Ogabakoak lehenengo zatila edo ipuia, Kamilo Lizardi, Erretore jaunaren etxean aurkitutako gutunaren azalpena. Iskribuak 11 orrialde ditu, holandarra deitzen den tamainakoak, eta soilik alde batetik daude idatziak. Gehien zuenek, zeuden sotoaren ezetasuna adala merillo, ezabaturik daukate goi parteko zenbait lerro, eta lehendabizikoa urte guzti horietan lurra ukitu zehonderarik, irakurtezina bihurtu duten mantxez beteta dago. Datarik ez daraman arren, Erretorearen gutuna 1903koa bide da. Izan eze, herrian 3 urte daramala adierazten du sinadura horretik erredaktaturiko agurrean, eta Kamilo Lizardi alabillo behintzat egun Erretorerenak. Mendearen hasierarekin batera egin zen bailara horretako herriska eta auzo guztien garbi. Oiturak edo izaera sobera urduri batek bihurruturiko grafia barrokoak eta baita arazoari ematen dion tratamenduak ere, azkenekonek bereziki, eskola apartekoa adierazten dute. Orduko apaizgoan ohizena baina askozaz ere aberatsagoa. Jesusen lagunen ikastetxetakoa apika. Erantzuna eskatzen zuen galdera, eta broma artean besarkatu eta agurtu ginen. Gainera gauza bat esango dizuet, segitu zuen gero. Hans Mencher ipuin bat 5 minututan izkiriatzeko Klaus eta Margarete Eman ditu 2 pauso eta ordurako ahaztuta dauka ikusitakoa. Ez du jakin ahal izan huraxe dela Hans Mencher pintorearen etxea. Ez du jakin ahal izan etxe horretako lorategian azaldu zela hilik 1923ko uztailaren 27an. Platera aurkitzen saiatu zen, eskuak izerritan zeuzkala. Hementxe monsieur, galdetu zion kamareroak kartaratz makurtuz. Badakit, esan ziok Klausek zaharki. Sabarin zandigu abek brokoli dianet, izan zuen Platera, zerrendaren aparte batean azaltzen zen. Kuberten gainean esan zenidana paperean, egin ezazu taxuzko zure azken lana, eta lehen gainera, hiltzen ari zara jo da. Ni hiltzen erantzunion, baizera, horretan zehara okortza du Saba. Gaur 350 pertsona baino gehiago irakurri eta sinatutakoa. Altxor hori litzeiko guri gustatuko hemen gure apalartean gordetzea, eta irakurri dugun ilusio eta gogo horiek liburu baten bitartez zuei eskinen dizkizuegu. Olatz azalako bere hartan literaturaren bai maitale eta irakurle, eta gure apalean baino segurazki zuen epelean goxo zuek ere izango dezutelako. Orduan jaso gure 350 pertsona baino gehiago egindako